Jurgi, hementxin gaude sukaldian, segur aldi hona tokatu zaigun gaurko honetan, ezta? Bai, gaur denbora ederra deku. Hori da. Gaurko platera zein izango da lehen biziko platera? Bueno, lehenengo platera izango da oiozkoa izterrak kantoera erara. Bai. Da Japoneko olako plater berezi bat da, eta, bueno, a ber... Ea nola ertentzen dan, ezta? Bai. Hori da, osagaiak izango izkizuet. Porrua, azukrea, patata fekula, oilezko izterrak, espeziak, ketchupa, estia, soja eta txili piperra. Prest, izan ditut osagai guztiak eta hasiera emango digu. Vale. Hori da. No, lehenengo tamaine porrue txikituku, Bai. zuestitzen ipintzeko. Ondo? Txiki. Esan guztioi nundi datorren, nundi zatoz? Ni Gernika arranaz. Bai. Bueno, izetez arratzun deku baserrize. Bai. Gero, aiketa ama Bilbon bizi diez, baina, bueno, Gernikarra izetez. Gernikarra izatez. Eta momentu honetako ibilbidea, igeretxe gatetxean. Irratxe jatetxe algortan deku, hane ereagako ondartzan, Bai. negurin, hane bizkaien, diru dauen lekuen. Hori da, bai. Leku politan. Eta esan guztioi, momentu honetan, gaur egingo ditun platerak izango diala japoniar eran, eta zergatikan gaur egun daukazuelako karta Japoniako sukaldaritzakin lotura duenak, ezta? Bai. Hori da. Gaur ez da etorri, bertan baduzue sukaldaria japonesa bea. Bai, Kunfai, telebistan egon da oindala gitxi Antena 3-en Top Chef lehiaketan. Bera. Animatuko da gure programan etortzen baita ere, ezta? Estaipa. Esan txet, buru bat egun baten edo etorri, suertit badeku. Zuek adi egon, ni pentsatzen dut suerte izango dula eta etorriko dala. Biarresarin bada, etzi. Gogoratu guztioi, egunero gaudela hemen. Aste guzti hontan Jurgirekin. Bueno, baina urrengo oiozko izterrak zurrek handuko txague. Kantonerara. Bai. Izenez, danontzako oso ezaguna. Hau platera gure sukalde buroren aikitek egite ban, oindala 80 urte ize. Bai. Da, bueno, berak beti egondan leku guztietan eta kartan ukideu beti. Da, bueno, niko exito deko, ze jentiek asko eskatzen dugu eta holan. Bai. Gana, etzien egiteko eta be oso merki. Erreza da. Erreza eta merki, Merkia. Merki. Gaur egun ikusten dut Euskaldunak badegula Japoniar sukaldaritzakin lotura hori, ezta? Asko ikasi dugu, beraiengatik baita ere arraiak nola egin, gutxi egin, tekstura aldetikan. Gustoko sukaldaritza dugu. Gaur egune, gure areta aldean da, hainbeste den da, bize oingurtin iruden da nitak ikela, idi dago ja sushi jentik hori, azken bakizu, jentik etzien gerotak itxia gudeu sukaldatu eta... Baita gau nobedadiak nahi izaten dituzte, eta hori, bai. Ondo. Zure itxurare alaxen da, txaketila ekarri duzu. Bai. Beraien ikutuarekin, ez da? Kimonoa. Bai. Piskat, apur bat jetxingo dut? Bai. Hori da, ondo. Igeretxeko sukaldien zabiltza, duela ia urte bete gutxi gura dela, ez da? Bai, hane deiku iztien, da joan egin entrevistera, da, bueno, zugertik egin duen, así que... Tau txarto. Egun hauetan ikusiko duzu argazkitan, igeretxe zeleku politien dagoen, antxen itxasuen aurreko aldean, eta baditu sukalde mota desberdinetakoak, ez da? Gaur erakutziko dugu Japoniarrerako sukaldaritza eta beste egunetan, bertan euskaldunok ditugun gure platerak ere, bai, gara noski. Jatetxe oso ondila da eta jangela desberdinak ditu, ez da? Batzuk Japoniarrerara, ero baita ere parrillarekin, aukera zabala. Kafetera izan be, hamburguesak eta holako pikoteoko gauzek eta egin diez. Bai.
Da bai, hiru jatetxe ezberdin azkenin. Jatetxe ezberdin. Da, uden daulan jente, oza, topera dagoenin, igual 400 personari jaten emotetxago eta jaleo asko. Bueno, baina oioskori botako txatez azukra probet, Bai. gatza, azukrie. Honek espeziak, bost Espeziak. espezia batera. Zein dia bosta espeziak? Badeko aprobeteko, komino aprobeteko, Bai. kanela, naranja sala, cayena, da beste japoniar batzuk. Niko gogorra da, así que askori bezine bota. Porrubo, listo, oso, Bueno, oso. porro badeko ja sustituite. Hori da. Esti aprobet botako txagu. Ba, izango da saltza bat gazigoso ikutuarekin, ezta? Gazigosoa da, bai. Hori da, bai. Hori toke niko gozoa da. Esti aprobet. Kebutxo aprobet. Ketchupa, bai. Eta Pikante pikantea, aprobet. tamainan, Beti Apurtxo pikatu bat. gabe, Kontziene, soja putxuet. Bai. Eta guztia honela, da egin saltza, ezta? Goxo-goxo. Aldera, ospina aprobet. Bai, espina hori zen, bai. Bota, espin pixka bat. Baina Eta horrela tope. pixka murriztu egingo dugu, Bai. Irakin eta gero pixka dana bat egiteko, no? Gustu danaren artean bat. Oin topera honek aprobete reduzituen bideu. Vale, hori da. Estia eta gorputza hartzeko. Barke. Da, bueno, bizen bitartien, oioskoari patata fekulak haze paseko dugu edo No? honek ondo kurrito onbi deu. Azken da, babes geruza bat, okeli ez hori erretako edo motze zipintxeko. Earki bat. Igeretxien eukidezu lehendabiziko kontaktua Japoniar sukaldari... Bai, Japonia jopetze foldaritza inoz bina Bai. ikutu, da, bueno, dekuzin da horrak joan ikien bertara, ze aprobet gauze ezberdin edalez, eta, bueno, interesanti irudik izaten. Bai. Oan bertako sukaldaritza ikasi eta gero bertara bidei bat egitea gelditzen zazu, A ber, ezta? bai, badeko gogoa, Bai. Japonia edo Txinara edo joteko. Ondo, ondo. Erretarako dirue aurreztu biko da aprobet. Oan alaskoin eta gero bildu eta Gero joan gara, a ber. gero Badoa da. bertan gastatu, ondo, Bai. ondo. Bai, hori badoa eta hau berotu zain ongo da. Hemen egingo duzu salteatu pixka bat, ezta? Saltengo aprobet, da gero ja saltzan bertan amaitzen da oieskoa. Bai. Da, platero oso harina da, ikustezu, saltzieke Bai, saltza egiteko trukua esango ginuke, ezta? 10 minutu edo lan gehien ez jota, kontu da, porrue ondo zuestitzie, eta oioskoa beste 5 minutu edo, platero oso harina da. Hori da. Ba, guzti hori ezan, oilaskoa jateko bestera bat. Astian behin, eta bitan jaten dugu, eta orduan, bueno, ipiniko dugu saltza goxo hau, eta listo. Pikanti jaten mazu unero, kontu txarra. Txarto. Nik badekot lagun bete, pikanti eta holan edanek jeban, botetik eta igual da, Bai. azken ulzera da, txarto. Bai, Bai. Badeko hori, más o menos? hori da, bai, nik usten da bat. Bai, nik usten dut gure ohituretan pikante pixkat gustatzen zau, baino zapore guztiak kendu gabe. Guk garrantzia ematen diogu, bai produktua, fresko ezan dela, eta hori ez da, igual pikanteekin tapatu berrekan, pentsatzen dut, ezta? Azken hori de kontu. Hori da, hori da. Paseu barik zaporie Pasatu mantentzi, Bai. Pipermina eta gure sukaldean ohitura handia da erabiltzeko, baina tamainan, hori da. Bai, Japoniar jatetxitan da igual abusiken apurbete pikantiera eta beste kontu, eta. Hola zen salteatu. Bai. 5 minutu edo ukiko hau. Berak esan duen bezala, 5 minutuan nengo gea, hau guzti hau salteatu bitartean. Goxo, ondo, kolore polita hartu duen. Bai, bueno, ja oioskoa hain jedeku, na saltzie beratute. Bai, Así que oin Dala bat. saltzie oioskoari gaituko tzagu. hemendik honea, hor Ez, tira honea. alrebez. Alrebez. Bai, Hor zea, oiaskuen xuku hortan, ez da? zuk ordan, bai. Zin horrepe sabori motetzo eta... Bai, Baina apurbete bateratu enbide danak, estitxek apurbete reusidu, da ospinak saboriek entzeko. bai. Zaila, benetan, desberdina guretzako, ez da? Diferenti, Ea gero jateko orduan olakoa da.
gogorra da, depende de jente askori, igual etortzen dira jaten da, esan da, oioskoa gozo, eta batzuntzako neskantzako eta generalmente gogortzu izaten da. Da, gizonak ostera, bierginek eta probeten dago, eta esaten dago, oioskoa euruntzako platerik honen akaratakoa, hau dela, da, simplea, eta... Bera. Bueno, badeku ja hau. Itzaltzia, itzaliko, Bai. Eta orkestu. Horrekin ondo? Bai. Vale. Platera bea ere ekarri duzu modelo japonez. Bai, japonez honek Madriletik ekarrik dauzune platerak. Sesamo zuria purbe botako txagu. Gainetikan? Bai, sapore motetza purtsu bet. Tekstura atletikan ere, bai. Bai, apurrete krujienti da edo... Eta hori da sesamo beltza, eta? Sesamo beltza, bai. Sesamo, txurilla eta beltza, eta parrexila. Parrexila guri izango da, ezta? Gure ikutua, ezta? Hori japonetik ez du ekarri. Hori da. Ba, beti bezala, oraintxe dastatuko dut, zuei azken ikutuak izan da. Eta begiratu zer erakusketa polita ekarri digun, gaurko honetan, Japoniako ohitura den tresnak aurkezteko, eta hori. Hau dastatuko dut, eta gero hemen lan egingo dugu. Oilazko izterrei ezurrak kendu eta zatiak egin. Azukrea eta gatza ipini. Espeziak gehitu eta patata fekulatik pasa. Eta oliotan frijitu. Porrua txikitu eta zueztitu. Estia, ketxupa, txili piperra, soja eta ospinak gehitu. Eta guztia murriztu. Perrexila, sesamo zuria eta beltza gainetik bota. Eta guztia aurkeztu. Dastatzeko prest, Jurgi? Bai. Pixka zaila izango da dastatzeko orduan, Bueno, hori apurbe gogortzu da, basik. Igual gara dutzu, apurde ekarretu bai japoniarra, probetako. Bai, hemen dauden hauek. Bilak zerri berdinak, ez da? Bai, barrinetik. Aurten bata. Hori da. Han bertatik ekarrita, japoniatik. Japoniatik ekarretan da, bai. Beste 3 edo klase dekuz. Da, bueno, honekin hartzeko oso ondo, ez da? Bai, hori gogortzu da, así que... Gogortzu da? Bai. Gogortzu ez dakit dago, baina niretzako zaila izango da palillo hauekin harrapatzia, zaiatuko naiz. Zabalduna, bai, mazu? Bai. Zial txarra nahi ni palillo zarra hauekin, bai. Listo, badoa, Ahí va. Sí. Oilaskoak ze indar desberdin hartzen duen gazi gozoakin nahastuta, Eta txilin kutorrekin, erra da, goxo-goxo-goxua. Eta oan, garagardua, txinin dugu, hasiera ona. Bai, autostatua pixka da, Badu indarra, Bai, handak indarra dago. Hori da, ikusi duzue, gaurko hasiera, ziaro orientala, Japoniar ikutuarekin. Bai. Hori da, bigarrengo platera ere, tramankulo hau erabiliko dugu, zuek itxaren pixka bat, eta berehala gatoz, bigarrengo platerakin. Eta hau, hasiera benetan ona.